Gaur egun gure kaleetan 120 hizkuntza baino gehiago hitz egiten dira. Aniztasuna da euskal gizartea definitzeko erabiliko genukeen kontzeptu nagusietako bat. Izan ere, azken hamarkadetan mundu osoko pertsonek bizitza hobea egiteko aukera ikusi dute gure herrian. Sentsazioa daukazu ikusten dugunean kanpotar jatorria izan dezaken pertsona bat zuzenean beti jotzen dugula gaztelerara? Nik nire semialaba Bilbotik joan da, 6 urteekin, batzen bezen galdu da. Ze ondo hitzekin euskera. Jendea harrituta. Zake, nun ikasi duzu euskera 6 urteekin, euskalduna da. Hemen kaio da. Ez gehain desberdinak. Azkenen pertsona guztiok nahi dugu gauza bera, zoriontzuak izan, ondo bizi, lasai, gure seme alabak lasaitasunez eta segurtasunaz ezi, eta onartuak izan. Eske azkenean gizarte baten parte izan nahi dugu. Askok lortu dute haien bizi proiektu berria martxan jartzea. Gure auzoetan dendak ireki dituzte, gure elkarteetan parte hartzen dute. Haien seme-alabak gure eskoletara doaz, eta gure hizkuntza, euskara, ere eurena egin dute. Bai, euskara da igual lehenengo atea, eta izango litzateke oso polita de hecho ez, euskararen bitartez zubia bera ikitzea, eta euskara ez esatea muga bat, baizik eta zubi bat, oso polita izango litzateke errotzeko orduan, eskubide sozial guztiak lortzeko orduan, euskara erraztasun bat, tresna bat izatea. Egia esan, Euskal Herrikoa sentitzen dizela, baina baitxa marrokiarra. Orduan, urte asko honaz bat aukeratu nahian, edo beharrean, baina denborarekin ulertu dut ez daukadala aukeratu beharrik. Eta zergatik sentitzen zenuen behar izan hori, aukeratzeko behar izan hori? Bai, nahi nun pixkat, hori, hemengoa izan, baina nirea alde batea utzita. Nire klasekide guztiek zaukaten bere kuadrilla, pertsona guztiek zaukaten bere kuadrilla, baina etorkinak ginenak batzen ginen gure artean. Deitzen ziguten los moros. Eta hori zen gehiago zuen artean erosoago zeundetelako, edo zein gehiago inguruak hortara derrigortzen zintuztelako? Zure identitate hori baztertzen bazenun, bai, eukiko zenuke aukera beste kuadrilla baten parte hartzeko. Baina nolakoa izan da beraien gizarteratzea. Oztopoak ala laguntzak aurkitu dituzte bide horretan. Askotan, integrazioaren aitzakiaz, haien kulturari uko egitea eskatu diegu gurea besarkatzeko. Konturatu gabe horrek gizarte kohesioa bermatzea baino herrien arteko zubiak eraisten dituela. Gaur, urranditan, elkarbizitzarako zubiak. ليه لابسة فرحانة هيدا؟ لا سي فرحان سد الباب تعجبها تمشي للناس الريتميكا؟ لا سي عرفتها كذا؟ بغيتي قهوة ولا؟ صافي نديرها شاي. بالي أنا غنديرو كافي. ما كرهتش. Kaixo, Jalila? Kaixo. Jalila, zu Marokon jaioa zara, Bai. baina zure bizitza osoa egin duzu Euskal Herrian. Alaxe da, bai. Eta nongoa sentitzen zara? Galdera garrantzitsua da, eta askotan ezin erantzun, ez da, nungoa sentitzen az. Egia esan, Euskal Herrikoa sentitzen dizela, baina baitxa marrokiarra. Orduan, urte asko honaz bat aukeratu nahian, edo beharrean, baina denborarekin ulertu dut ez daukadala aukeratu beharrik. Izan daiteke hemengoa eta hangoa. Eta zergatik sentitzen zenuen behar izan hori, aukeratzeko behar izan hori? Bai, ez dakit, baina adinarekin igual, gazteagoa nintzen, enkajatu nahian, gizarte baten parte izan nahian, nahi nun pixkat, hori, hemengoa izan, baina nirea alde batea utzita. Zu nola iritsi zinen Euskal Herrera? Beira, nire aitza etorri zan lehenago, gu baino urte batzuk lehenago, eta ni jaio nintzanean, ni Marrokozen jaio nintzen, nire aitza menzion.
Eta urte batzuetara, etorri izan gure bila, eta karri ninduen honean, nire nebarrebekin. Markinara iritsi zineten, Bai, familia osoa etorri zen. bai, hori da. Zeintzuk Danak. osatzen zenuten familia? Bera, gu zazpian nebarre bagea, 2 hemen jaioak, baina gu etorri ginen handik 5. Zenbat urte zenituen? 3 urtekin. Gogoratzen duzu zure lehenengo kontaktua euskarakin, nola izan zen? Naturalki izan da. Eskolatik, markinen egisa dan euskera asko itzen zala eta egiten dela. Ordu naturalki eskolan, herrin, lagunen artean, Orduan zen kalean eta eskolan euskeraz, Hori da. etxean arabieraz? arabiarrez, bai. Etxean arabiarrez, nire gurasoak marrokiarrez bakarrik egiten zuten, eta erisa, zaten zaiona, eta hola, etxean arabiarrez bakarrik. Iritsi zen puntu bat non, ez dakit, nera bezaroan uko egiten zenioten arabiarari? Bai, askotan. Bai, lotxa puntu bat ere bazen neukan. Lotxa? Bai, egia da. Eta pena ematea itzatia, baina ematen zenun, ez dakit, ez dezula nahi, hori, beste jakitxea, kanpotik etorri zehala, arabiarrez egiten dezula. Enkajatu beharrak? Enkajatu beharrak, bai. Adin hortan, adin hori oso berezia da eta asko zaindu behar da. Integrazio hitza esan, Jalila, eta zuri zer datorkizu burura? Hitz hori ez dut gustatzen. Eta saiatzen da ez erabiltzen. Integrazioa azkenen da hartzea, pertsona bat, eta nahi izatea pertsona hori zu nahi duzu moldian enkajatzea. Hau da, dana atzean utzi, zurea dana atzean utzi, eta beste moduan aritzea. Janztea, hitz egitea, pentsatzea. Baina urtetan, zu saiatu zara Bai, enkajatzen. saiatu naz, bai, eta horregaitxik hitz egiten dizut oin, ja adin batekin, hori ez dala bidea. Bai, ni usteet inklusioa da gehiago, ez da integrazioa, ez da? Azkenen, ni saiatu behar naz, ez enkajatzen, baina bai gustatzen zaidana kultura hontatik hartzen eta aprobetxatzen, ez da? Aberasten, baina nireaz ez utzi, ez da, mantendu. Ze argi daukazu, ez diozula uko egin nahi, kultura bati ere ez. Ez. Ez marokoarrari, ez da hori da. Euskal Herrikoari ere ez. Eta ez daukat zer gaitxik. Azkenean hori, aberaztu egiten gaitxu. Aberazgarrixa da, ez dugu kentzen ezer, gehitu egiten digu. Orduan, zer gaitxik. Beti pentsatu izan dut bat aukeratu behar dudala, baina zer gaitio bat. Zer gaitik ez 2 edo 3. Vale. Eklipsea. A ber, titula dauka? Papá, zaztan nolen zerok. Bai. Noiz, agurte? Ez, bai, aurten. Aurten, ez? Ez. Horreko urtean. Aurreko urtean, karo. Lenzero agurten zen ekarri duzu, ba? Mamadu, aurkeztuko diguzu zure burua, mesedez? Kaixo, Javi, placer bat. Nire izana Momoru da, Senegalekoa naiz. 3 seme-alaba daukat. Eta hemen bizi naiz Bergara. Eta, ja 20 urte darauman hemen, eta ondo, pozik nago hemen Euskal Herria. Kontatuko diguzu nola bukatu zenuen Euskal Herrian? Kontraktua lana topaen dauz zuerteekin, ondaru, generean nahian lehen bizira hemen Euskal Herrian, eta eteri berakin hemen, eta hasi naiz ondarun lana. Eta Euskal Herrira iritsi eta ondarrun zer da aurkitu zenuena? Bi hizkuntzatan, euskeraz, gazteleraz entzuten zenuen? Lehengo momentu bizkat zaila da, ez? Ni bakiko Euskal Herrian gare, baina jentian ez da berba jente kanpotarrakin zuzen euskara, ez? Kanpotarrakin beti errera itzekin, eta horregatik bizkat zaila da ez ikasten
lehengo euskara gamen, ez? Zu etorri zinen ez gaztelera, ez da euskara ere jakin gabe. Bai, bisak kalian ikasi do, taberna baten, eta taberna hori beti euskalduna gentian egon da hor, pol-pol, eta egunero ara. Pol-pol zer da tabernan izena? Taberna bai, eta han ikasi dugu euskara. Zure euskaltegia orduan, Bergarako taberna bat izan da. Hori da, nire barrenetegi taberna bat da, pol-polen. Sentsazioa daukazu, ikusten dugunean, kanpotar jatorria izan dezaken pertsona bat, zuzenean beti jotzen dugula gaztelerara, erderara jotzen dugu? Pentsatzen dugu jente kanpotara ez dakizen euskerak. Nik nire semialeba Bilbotik joan da, 6 urteekin, batzen bezen galdu gau. Ze ondo izekin euskera, nun ikasi duzu euskera. Jende harrituta. Zake, nun ikasi duzu euskera, 6 urteekin, euskalduna da. Hemen kaio da. Kaixo, Salim? Kaixo? Zemuz? Ba, ondo. Salim, zuri galdetzen izutenean, nongoa zara? Zer erantzuten zu? Galdera hau beti eduki dut buruan, eta nire ama beti eman dit erantzuna. Zu zara Marrokoseko gauza honak eta Euskal Herriko gauza honak dituen pertsona bat. Orduan, bai, Marrokoseko eta Euskal Herri artean dagoen pertsona bat. Zergatik izan behar da erantzun hori beti prest? Amak zergatik prestatu zaitu horretarako? Beti galdetu didatelako, batez ere. Marrokosen galdetzen didate beti nungoa zara. Arabieraz hitz egiten eta bar, baina beti galdetzen didate nungoa zara. Esan behar dut Euskalduna zela, Euskal Herria Bilbo eta no seke. Eta hemen ere bai galdetzen didate, ikusten didatelako aurpegia eta ja ez zai esartzen buruan Euskaldun bat aurpegi hau izatea edo horrelakorik. Konta iguzu nola iritsi zen zure familia Euskal Herrera? Ba, bueno, nik Madrilen jaio nintzen, gurasoak baseunden Madrilen, aita zegoen hor lan egiten, eta, ba, bueno, geratu zen lanik gabe, bueltatu egin ginen Marrokosera, Marrokosen gelditu nintzen hor 7 urtetaraino, aita bazegoen hemen Euskal Herrian lan egiten, geratu zen hemen. Eta lan estable bat eukitean, bueltatu ginen guk Balmaseara. 6-7 urterekin iritsi zinenean, ze testu ingurutara iritsi zinen? Ba, behitu, iritsi nintzenean, zen justo jihadismoen atentatuak gertatzen ari ziren, bazegoen begirada guztiz gure kontra ipinita, eta hori hasi nintzen nabarmentzen, adibidez, eztabaida bat eukitean norbaitekin eta lehenengo gauza, que vienes a quitarnos el trabajo, terrorista, ume bat izan da. Lagunak egitea zuretzat zaila zen? Lagunek egitea? Bai. Gehienetan, nik hemen adibidez Balmasean, nire klasekide guztiek zaukaten bere kuadrilla, pertsona guztiek zaukaten bere kuadrilla, baina etorkinak ginenak batzen ginen gure artean. Bai Saharagoia, bai Marrokiarra, bai Senegala, bai Brasilkoa, eta deitzen ziguten los moros. Edo guk ere, bai, hausnartu genuen, nosotros éramos la cuadrilla los moros. Eta hori zen gehiago zuen artean erosoago zeundetelako, edo zein gehiago inguruak hortara derrigortzen zintuztelako? Erosoa sentitzen ginelako, eta ere bai ingurua horra eramaten zigutelako. Beste aukerarik ez izueten ematen? Zure identitate hori baztertzen bazenun, bai, eukiko zenuke aukera beste kuadrilla baten parte hartzeko. Baina zure identitatea barneratuta bazeneukan, ez zen opzio bat hemengo kuadrilla batekin egotea.
Zuk ez duzu nahi izan hori egin. Ez. Eta sorte handia daukat nire gurasoi esker, eta nire laguniei esker, ez naizela hori. Esan behar dudanean marrokiarra nazela, eta horregatik esan dizut lehenengo gustatzen zaidala, galdetzean nungoa naizen. Mengoa naiz, oso harro nago Balmasako izateaz, baina ere bai, oso harro nago arabieraz egiteaz, Tetuanen, adibidez, nire herrialdea dela Marroko zen, Tetuan nola den jakitea edo hartako jendea ezagutzea, marrokiar batekin topatzea eta agurtzea. Eta gaur egun lortu duzu eroso sentiarazten zaituen kuadrilla bat edo bi edo dana alakoak topatzea? Bai. Ikusten da sudaera ipinita, daukadala txoko guzki. Zuen txokoa, Balmasedako txokoa? Bai, eta gara 40 pertsona. Eta haiek dakite ni oso harro nagoela marrokiarra izateaz, eta ere bai euskalduna izateaz. Não, ele não vai mais dobrar, pode até se acostumar, ele vai viver sozinho, desaprendeu a dividir. Foi escolher o mal me quer entre o amor de uma mulher e as certezas do caminho. Amanda, zuk nola aurkezten duzu zure burua? Pues, bueno, Amanda Berronenaz, zuzenbidearen filosofian doktore gaia, Euskal Herriko mugimendu feministako kidea, eta Brasileko bilbotarra. Brasilgo bilbotarra. Bai? Eta horrek zer esan nahi dut? Bueno, badakizu, bilbotarrak, edozein lekutan jaio ez, jaio, garenos, pues, nire kasuan, pues, tokatu jata Brasilen jaiotzea, eta oraintxe bertan, pues, nire bizitza hemen Bilbon egiten dudanez, pues, dira, Bilbo, Euskal Herria eta Brasil, pues, nire parte edo nire barnean dagoelako. Zu noiz eta nola iritsi zinen Euskal Herrira? Lehenengo aldiz etorri nintzenean Euskal Herrira, izan zen 2015ean, eta etorri nintzen zuzenean Bilbora, nengoen San Paulo, zuzenbideko unibertsitatean, zuzenbideko fakultatean, eta etorri nintzen unibertsitatean interkambio bat egitera. Zeintzuk izan ziren zure lehenengo impresioak Euskal Herrira iristean? Batez ere, niretzat hizkuntza, hizkuntza, zapaldua den hizkuntza bat izatea, eta, gordetzea, zaintzea, bizirik ematentzea oso diferentea eta oso ikusgarria egin zait. Eta beste gauza bat izan da ere nola herri mugimendua edo mugimendu sozialak nola presente dagoen, gizarte mailan. Eta horrek, arreta eman zidan, lehenengo momentutik, eta de hecho da, niretzat, arrazoi garrantzitsuenetariko bat hemen jarraitzeko. Noiz eta nola hasten zara zu euskaraz ikasten? Bai, pues beito, oso bitxia da historia hobe bai, porque etorri nintzen hori nik eneban menperatzen gaztelania, orduan ikasi neban inkluso unibertsitatean, unibertsitatean zen, garai hartan bentzan, unibertsitatean zen derrigorrezkoa gaztelaniazko titulua, lortzea gure kasuan, Eta gero itzuli nintzen bigarren aldiz barriro Euskal Herrira, izan zen hori 2020ko urtarrilean, eta martxoan hasi nintzen euskaltegian. Ze argi neukan, hori bigarren tarte honetan, euskara ikastea niretzat zen, ezinbesteko urratz bat. Eta zergatik hori? Nire kasuan... Ze gaztelerakin bakarrik, unibertsitatean eskatzen zizuten gaztelerakin bakarrik, bazenekien moldatu altzinela. Bai. Baina hala ere erabaki zenuen espreski, zure bizitza pixkat komplikatu eta euskara ikastea sartzea. Bai, ez unibertsitatean egon nintzenean, lehenengo tarte honetan, niko geratzen dut, nire ikaskidek esaten zidatela, baina zergatik zoaz euskarazko klasetara, hemen denok egiten dute gaztelaniar, eta zu brasilarra, bere alabazoaz barriro brasilera, zergatik, zergatik egiten duzu, eta baina sentitzen neban... Zer erantzuten zenien? Nik ikasi dute euskara arrazoi politiko batengatik, kompromiso politiko batengatik. Euskara bizirik baldin bada, denon konpromesuagatik. Denok implikazioa hartu dugulako, Eta zentzu honetan nik pentsatzen neban, nire konpromisoa zen, eta nire partea ere, konpromisoa hartu beharko nukela, bai.
Oiana, Heredian gaude, Araban, Bai. zure jaioterrian. Konta iguzu nolakoa den bizitza hemen, nolako herria da Heredia. Bueno, ikusten duzuen bezala, herri txikia da, jende oso gutxi bizi gehiago, gehienak zahartuta daude, jende gazte gutxi dago, baina bai, txikitatik hemen jaio naiz, azire bai, eta gaur egun hemen nitieten nahi bizitza. Zu hemen jaio zinen, aita lautadakoa delako, Hoi da. eta ama nongoa da. Ama, jaiotzez da Lisboakoa, baina jatorriz Cabo Verdekoa da. Eta hoxe, zautu zian, eta ni ama arrimatu zen, eta hone etorri izan aitakin bizitza. Amari harrera nola egin zioten? Oso gaizki pasazun. Azkenean, beltz bakarra, Heredia dela herri oso txiki bat, ze eukiko ditugu 60 biztanle, gehienez. Orduan, Heredia etorri, nahitea eta neama gaina ematen dia 20 urte ematen dia, haien artean, eta azkenean, hasieran komentario, que si era prostituta, que si va a venir a quitar el dinero, beti, holako komentario normalizaten jugunak, baina ez diala bate normalak, no? Bera kontatu dizkizu hori? Bai, egia da neama, beti txikitatik asko protegitu ditula, eta gauza hauek kontatu dizkigu ja 16-17 urte genitunean. Zuri Oiana, ukatu dizute inoiz zure euskal identitatea? Bai, askotan. Badaude jende batzuk, beti dudan, igual haiek gazten dira erraz egiten, eta ni euskeraz. Orduan, gehatzen dira, jende asko, igual lotxa matiola galdetzea, beste lotxagabe asko esatute, baino, euskaraz badakizu? Ikasi zenun, nun? Den eskolan. Nungoa zea? Tani Herediakoa. Bai, baino nungoa ez, beti dago galdera, beti nahi dute jakin, bai, hemengoa zea, baino zure jatorria nungoa da. Orduan, beti algrano ez galdetu nungoa naizen, ni hemengoa naiz, lo único, karo, azkenean galdera horiek beti, demostratu behar deu, hemengoa gehala. Guazen herri kiroletan zentratzera. Bale. Zu nola bukatu zenuen herri kiroletan? Bueno, ne mutia izkolaria zan, eta beti zalantza hori eki eta ber zer dan, eta beti, kuriosidadea. Eta entrenamendu batea jo nintzen, asko gustatu ditzaidan, egia sanien plazetan nintzalateako, zango zala probatzeko pixkat. Etzenuen hitza bete, Donostiako urrezko kopa ere irabazita? Bai, asko kostatu zait, garaipena lortzea. Sentsazioa daukazu azal koloreagatik aizkolaritzan gehiago, beste askok baino gehiago demostratu behar izan duzula? Bai, esango nuke baietz. Ze azkenean hori, ni itxuraz, naiz euskaldun neska baten itxura, ez dakat horren itxura. Orduan, herrikioletan oso, maskulidade kirola izan da beti. Gero sartu ginen neskak, neskantzako bai neska izateatik oso zaila da eta gehiago demostratu behar da. Eta ja, pertsona arrazalizatu baldin batzea, da koska bat gehiago, ez? Azkenean jendea ez dute espero, ez? Ni bezalako emakume bat, txapel bat irabaztea, eta aizkoran gutxiago. Uste dut, komentaristan baten edo kazetariren baten hitzek ere min pixkata egin zizutela. Herrikirole ekitaldi baten, telebistan, atea ginala, eta justo neskak atea ginen mozten. Eta normalian komentaristak mozteakoan, pixkate bakoitzan ibilbidea eta komentatzen dute. Eta ne izena aipatuz, esan zuten, hori, Arabarra nintzala, egia aizkolari bakarra naizela Araban, eta, hori aipatzea, ondo iruditzen zait. Eta geho, isilune bate hontzan, eta aipatu zen Cabo Verdekoa. Netzakoi, herrikirol ekitalde baten lekuzkanpo da, hola. Hola, zukin entrevista baten, ni perfecto, eske esango nuke, porque azkenean, da nire bizitza kontatzen, hain naiz nire bizitza kontatzen. Baina herrikiroletan, eta kirol ekitaldi baten, lekuzkanpo da, ni hemen nago, eta zuek, aipatu barrik zuek, herrikiroletako ebilbidea, ez? Ne ama hemen ze pintatzeu. Ze pentsarazten dizu komentarioak. Jende askok pentsatzen du, zer egiten dut nik hemen azal kolore honekin, eta orduan azaldu egin behar zaio, zergatik daukadan nik azal kolore hau? Bai, horrela, bai. Hori iruditu zitzaidan nahi behintzat. Ne irudiagatik, kirolaria naizelako, herrikioletan ibiltzen naizelako, telebistan konkistatzen naizelako, beti zalantza hori, beti ukitzen dut. Zen nahi dute, bilatu morbua, beltzada, o meharrazalezatu eta euskeraz baki orduan, erakarri goio
jendiai, batzutan zalantza hori joten da. Baina niretzako oso aberatsa ere dai, ze azkenean hemen Euskal Herrin ez daude ni bezalako emakume asko. Orduan niretzako hori bat da. Salim, zuk zertan egiten duzu lan? Zitzaile bezala. Hezitzaile Euskal Herrira laguntzarik gabe datozen adin txikikoekin. Hori da. Zer da ikusten duzuna? Haiek etortzen dira 13 urteekin eta guztiz baztertuta daude. Futbola gustatzen bazaie, futbolesko talde baten jolasten dute, baina nolakoa izaten da. Bakarrik kanpotik etorritako umeekin. Klasera joan nahi badute, bakarrik kanpoko etorritako umeekin. Da, denbora osoan baztertuta egotea. Eta heltzen dira, 18 urteraino ez daukate kapazitate hori sozializatzeko edo horrelakorik, eta guztiz salduta ikusten diet. Eta gero, kanpotik ikusten dut, Euskal Herriaren ikuspuntua ume horiekin dela oso negatiboa. Ikusten dute onborasoan etortzen direla gure dirua kentzera edo horrelakorik, edo etortzen dira gure, esan dudan bezala, gure mugikorrak lapurtzera, eta ez da hori errealitatea. Kaixo. Zeizo, metxia. Aldu, zelan bazkaldu. Bai, zaila nahi zu bazkaldu? Bai. Nun, maizan o nun? Lurrian. Lurian, bai. Bueno, nun daukazu mantalak eta... Salan. Bai. Badakizu zela hago gaur? Zer. Zea rosa. Txebukanar? Ze gustatzen batzu, txebukanar o txebu jen? Bixak. Bizak, bai. Bueno, gaur dago txebukanar. Vale. Venga, xeni. Eta txokon txekarriko du, bai? Zua jarri horko aldian. Zenba daude, bala bakarri ditut. Kaixo, Eli. Kaixo. Eli, mamaduri eskatu diogunean bere burua aurkeztea. Berak esaten du, senegaldarra dela, eta parte bat daukala euskalduna. Zuk ere horrela ikusten duzu? Bai, nik uste dut urte pila badoia hemen ja, hainbat, hemengo itxura ero barneratu ditu, baina aldi berian sustraiak senegalen da ere ez, eta hori ezin da moztu, eta hori da mamadu, gaur egungo mamadu ez. Nola ezagutu zineten? Kasualitatez, ni bolofera nola interesa neukan, kointzitzen eman askotan autobusian lanetik bueltan hainbat senegaldarrekin, eta hainbat agur eta ikasen nitsuan. Eta mamaduak izan ez da ezagutzen, baina ja 3 urte ezbergaran bizizala. Eta hola agurtu neban pentsatzen beste ezagun bazala, eta hola kasualitatez ezagutu ginen. Eta hortik, mamadu ezagutu, familia bat sortu, eta Senegalekin lotura zuzena duen elkartea ere bai. Dank. Danka, bai. Pixkanaka. Eta zein da elkartearen helburua? Alde batetik helburua zen, beraien herrietan garapenerako lankietza proiektuak martxan jartzea, eta beste alde batetik, hemen Euskaldun eta Senegaldarren arteko elkarren ezagutza hori handitzen joatia. Bere ohituren parte asko zure egin dituzu? Eurre igual tontokeri bada, ez? Baina ni bizin nintzen auzuan, ez dakit, berakin bizi aurretik, igual 2 urte 0, ez? Eta, bizilagunei agurtzen dutzen, agur, baina listo, ez? Eta mamaduntzat hori oso deigarri xasan, ez? Bizilagunak zainen biadia, eta agurtu, eta beste, eta orduan hor, gure seme alabak, amama eta itita pila badauzke, ez? Horreko ditxu amama Kontxita, ez dagoela gure artean, amama Begoña. Orduan hori transmititu duzko, ez? Importantea da, bizilaguna familia bezala sentitzia, ez? Eta hori igual lehen ez neukan hain presentez. Eta gero elkartasuna, beran familia laguntzeko asmoz etorri zen hona, ez? Eta mamadun familiak beran babes ekonomikoa bai dauke, ez? Orduan, hori, ez dakit, iruditzen jat oso
ez dakizelan euskaraz hitza, ez admirablia, ez? Hemen dago, baina ez ditu atzekoak ahaztu, ez? Apa, ja, indau, ja. Bai. Gozetuta? Bai. Bai. Oso ondo. Honegin. Honegin. Aiba, honegin. Zelamin, egandian orduan partidua daukazu? Uste bai. Bai. Ba, ez lantolatzen gazen. Ebilgora junbio gero, baita. Nunda partidua, ba? Ba, eskoitxin uste. Eskoitxin. Bueno, Nara ezak jamu. narrezak jam. Euskal kulturara hurbiltzeak suposatu du, zure kultura senegaldarrari uko egin behar izatea? Esatea, bueno, hau aparkatu behar izan dut. Nik, por ejemplo, musulmana naiz, eta, bueno, nire hori parte nire kultura da, ez? Eta hemen, bergara bai asko sentitzen dugu hori, porque hemen bergara dago gure mezkitak hemen, eta, bueno, ostirala, bai, hango bezala, ez? Jantzin ere Europa tradizionalak, eta mezketara jun. Eta, bueno, Ramadan bai, nire partia da, eta hemen bai, ia bete Ramadan bai, normal egin dugu, eta ez dago arazorik. Euskal Herria ere ikusten duzu harrera herri bat? Bai. Zabalik ikusten gaituzu? Bai. Bai? Bai. Zertan ikusten duzu hori? Nik, bueno, bergararak eta kanpora bai, beti sentitzen dut nire herrian nago. Familia dauka, hemen. Semi-alaba dauka hemen, nire emazia hemengoa da. Eta, bueno, egunero, hori ez, egunero noia sentitzen, daukak parte bat hartzen hemen Euskal Herria. Eta zer? Gaur zer daukezu, Leila? Gaur osteguna da, gogoratu. Eta zer daukezu, badakizu? Zer daukezu? Gimnasia ritmika? Hori da? Eta nor jungo da zure bila gimnasia ritmikara juteko? Nire izeba. Izeba, bale? Eta hor daukezu motxila, bera, hemen? Hemen motxilan daukezu bokadilloa, bale? Oain Zumarragan bizi zarete, familia osatu duzu, Bai. Eta ze izen jarri diezu? Munir eta Leila. Munir eta Leila. Bai. Izen arabiarrak hartu Arabiarrak, dituzu? bai. Hor ez duzu zalantzarik izan? Ez. Naiz eta igual esango dioten, Bai. zan hemengoa. Bai. Bueno, baina ni nahi dut, berak esatie, hau da, garrantzik ez ematia horri. Ez naiz hemengua. Ba ez. Nire gurasoak, kanpoan jaio zian, eta ni hemen jaio naiz, eta marrokiarra, eta euskalduna naiz. Zuk esan duzu, zuen familiak izan zuen harrera beroa izan zela, laguntza handia izan zen dutela, baina hala ere zuk nera bezaroan egin zeniola pixkat uko Bai. zure jatorri marokoarrari. Eta ez dut nahi hori gertatzia, nire seme-alabekin. Orduan hitz egiten dugu arabiarrez, lagunen aurrean, eta ez dakit beste naturaltasun batekin. Bai. Eta nik uste dut ez aiela gertatuko. Eta gertatzen baldin bada, hor egongo naiz laguntzeko. Jarri motxilatzean hobeto, hola erosera magozu. Leila. Leila, da bagantzen autobus, waha. Jale. مش براسها صافي Entzik jaketa? Sí, que te Oi, que hotza izen da, hotza, bai. Zuek seme-alabekin euskaraz hitz egiten duzu, Bai, ni bai, saiatzen naz euskaraz zeitzen, nire senarra arabieraz zeitzen die, eta gaztelera hor dago be bai, presente. Iritsiko zaie. Bai. Bueno, iritsi da, gaztelera beti hor dago. Eta beraien artean zer egiten dute? Beraien artean euskeraz eta erderaz ere batzutan, bai, erderaz ere. Arabiarra gisa da gehiago indartu behar dugula, etxean. Zenik ere, ama hizkuntza esaten diate
zein da zure ama hizkuntza, baina ama hizkuntza zer da, nire gurasoak hitz egiten dutena, nire etxean entzun dudana gurasoen partetik, edo nik hitz egiten dudana erosotasunez. Ezta? Eta zein da? Ba, ni ustedez, erdera eta euskera dela. Baina erderaz, nire nebarrebekin asko itxen dugu erderaz. Eta naturalki irtetzen da. Orduan, arabiarra ere, ja, bigarren plano batean gelitzen da. Eta zergatik, zure kasuan hori gertatuta, zergatik daukazu hain argi, jatorrizko hizkuntza indartu egin behar dela hori garrantzitsua dela? Garrantzitsua da, ni uste dut, garrantzitsua dela, ze horrek ere emate izu zurea indartuta, zureari balioa manda, errastasun handiarekin emango diozu balioa besteari. Ezagit nola ezan. Haura, zure ama hizkuntza arabiarra gure kasuan, hitz egiten bada etxean, indartzen bada, eta ikusten baezu besteek errespetatzen dutela zure ama hizkuntza, eskolan eta beste maitasun asko handiarekin jasotzen duzu, hemengoa ere bai. Euskara bizi izan duzu gehiago inposaketa bezala edo aukera bezala? Nik esango nuke aukera bezala. Bai. Ze gaur egun nik aukeratzen dut euskaraz hitz egitea. Eta hitz egiten dut nire seme alabekin eta kalean hitz egiten dut. Ze ate ireki zaizkizu, ez dakit? Ba, a ber, lehenengo atea da aurre iritziak. Hori, zanaritzako ni lehenengo atea. Ze gerturatzen zarenean, denda batera, leku batera, pertsona batera, eta hasten zaren euskeraz hitz egiten, jazta. Ez daukazu ez zera saldu beharrik. Eta perspektiba edo nola ikusten zaituzten aldatxu itzen da. Hortik hasita. Ja, lehenengo ez da gutxi. Bai, lehenengo kaixo esan da. Batez ere, presentziaz nabaritzen denean beste kultura batekoa zehala, edo beste erlegio batekoa, zapia baldin badukezu, eta euskeraz azten bazea, lehenengo gauza, ba, hori, aurre iritzi horiek, mirori itxen dia pixkat. Kaixo, Jalila. Kaixo, June. Oso, ondo, te zeu? Ondo. Baita, emetxe. Lan da lan, badakizu. Lan da lan, bai, betiko azta? Bai. Bueno. Ala, ba. Poltsa behar dezu? Bai, mesez. Bai. Jarriatzu bat. Zer muzumek, ondo? Ondo, Bai, ondo. Bueno, Munir Dabil pixkate lesio batekin dago, pixka minakin, baina Bai, zela ondo. bueno. Eta zuek ondo? Bai, ondo, baita. Bai, ondo, postenaz. Hori da, eskerrik asko. Hemen daukazu, azukera Zer, eta azkenean jungo zara eskalatzera edo? Ez, hemen lan egin behar dut hemen. Segurazki bai, ematen badi denbora jungo naz. Ba, zein bidia ematen didazu. Ba, hori, ikusiko gara. Venga, agur, Salim. Agur. Nola ikusten zuen 7-8 urteko Salim hark, Euskara ikasten hasten zinenean, nola ikusten zenuen Euskara, zertzan zuretzat? Ba, Euskara, nire ikuspuntua Euskararekin, txikian nintzenean zen bakarrik ikastolako gauza bat. Gero urteak pasa eta gero, ba, hausnartu nuen Euskara zela zerbait hemengo gauza dela, eta babestu behar genuela edo saiak eragin behar genuela hori mantentzeaz edo horrelakorik. Eta beti eukidugu eztabaida hau, zergaitik guk kanpotarra garenok egin behar dugu esfortzu hori eta Euskal Herritik kanpo datorren pertsonak adibidez Leon, Burgos eta horrelakorik ez zaila ipintzen diana hori. Euskara galtzen ari da, zeren eta kanpotik datoz. Baina badauz beste pertsona batzuk kanpotik datozela eta diana hori ez daukate. Iritsi zinen inoiz Euskara gorrotatzera? Babitu, honi buruz beti hitz egiten dute lagun batekin, esaten didala beti, zu gaur egun oso konprometituta zaude Euskararekin, baina gogoratzen naiz DBH-ko laugarren mailan gorroto zeneukala. Eta adibidez ni batxilergoan ez dut inoiz aprobatu euskarazko azterketa bat. Eta hori da nire realitatea eta beti esango dut ez dago arazorik. Baina bai, euki dut gorroto, ez dakit gorroto den, baina zen konpromisu bat, ez neukan barneratuta, ez nekien zer zen euskera bakarrik zen klaseko gauza bat. Orduan ikusten manun nire herrialde osoa, Balmaseda dela, kaleetan ez zela euskaraz hitz egiten eta jendea batzuetan ez zuela esfortzua egiten edo
batez ere gazteak ez dugu eukiten arazoaren pertsepzio hori, eta ez nuen gorroto, baina bai zen como otro día más, una hora de clase de euskera. Eta gertatu da orduan zugan, euskara eta euskal kultura besarkatu nahi izatera pasatzeko? Nik beti egon naiz oso komprometituta, ez dakit, arrazakeriaren kontra gauza hauekin, eta ikusi nun guztia erlazionatuta zegoela. Guztia, badago militantzia horren barrua, eta ikusten dut euskara ere bai dela, ez dakit nola esan, zutabe edo pilar importante bat borroka honen barruan. Hasieran muga bezala ikusten zenuena, aukera bihurtu da? Bai, eta espero dut aukera handiagoa izatea. Beti nago pentsatzen nola hobetzea nire euskara, nola egin aldutan nire herrialdea euskaldunagoa bihurtzea, eta bai, aukera bat izaten da. Zuri, Eli, tokatu zaizu aurreritziei aurre egin behar izatea? Bai, niri adibidez, umiekin bakarrik ikusten boste, galdetu ziren dozte autautadaren, onundik karritxakoa dian, ero mamadukin egon da bebai hori, baina ze ondo non ikasi oso euskera? Etxian, galdetzen dira bizkatxo bat. Ze ikusi duzu, antzeman duzu, zure seme-alabek beraien burua deskartatu dutela arrazializatuak izateagatik, ez dakiz zer egiteko? Adibidez gogoan daukat iragarki bat grabatzeko dituzotzen, eta bertara aldu ginenean, nire seme-alaba laminta joan hasian ume arrazilizatu bakarrak, ez? Orduan, zupeitu, seguramente konturatu zian, ordezkaritza guztia txurisa zala, eta zen, ostra, igual gero horri kritika bat egon aldan, ez, bilauko ditugu beste bi arrazilizatu, eta euskaraz baldin badakito beto, pixkat, ez dakit nik dan biharretik, ero pixkat tokenismo, ez da izela ditzen den, ez, en plan, como kupua indot, eta ja, libra hona, ez. Horan ikustot importantia dela, tristia bebai, ez, baina gure seme-alaba prestatzea, gizarte arrazista honetan, bizitzera, ez. Eta nola egiten da lanketa hori? Edozein gauza, edozein gertakari, beraiekin partekatzen eta beraiekin berba egiten, eta gero beste alde batetik importantia da indartzia beraien identitate hori, ez. Orduan, kontziente izan da bai eskolan, gizartian, narratiba guztiak edo adibidez Afrikarekiko, beti paternalismo, pobrezia, pena, laguntzatik bideratzen dela jakinda, ez? Suerte aukidu berak bezen egalera joateko aukera aukide bela, horan ere nik uspegizea bezabaldu da, ez? Eta badakiz ze dagoen, zea beratza dan Senegal, ez? Ze gizartea beratza dan, ze balore daren, eta hori dauke barruan bebai, ez? Eta gero erreferente guztiak, telebista jartzen badabe, edozein telesail umiei dagokizuna, edozein liburu, euskal liburua baldin bada, euskal sortzaien liburua baldin bada, ez? Protagonista guztia txurisa dira, ez? Orduan guk horbe dauku beste lan bat, ez? Ordezkaritza, gure kasuan beltza, ez? Eskaintzia, ez? Hor gertatzen dira mugak, dauzku lagunak eta ja banera bezaroan eta hor identitate aldetik eta zailtasunekin, inkluso ikasketak aukeratzeko orduan mugekin, eren buruakin, ez? Inoiz zot ikusi maisu beltzik, beste, orduan izela izango naiz ez muga horrekin. Euskal Herria gurutzatu da zure bizitzan, eta orain, zuk azaltzen duzu moduan, Brasildar Bilbotarra bi kultura uztartzen dira, Amandarengan, ez? Nola elkar bizitzen dira bi kultura horiek? Bi kultura horiek elkar bizi dira beti, ez? Osea, nire eskeran, sukaldatzen dituten platerretan, nola nire harremanak ere, ez? Eraikitzen dudan, azkenean dena dago nahaztuta, ez?
baina ezena dut, ez da posible ja desberdintzea, zer den edo nor den Brasileko Amanda edo Euskal Herriko Amanda, Brasilen nagoenean ere, pues nina Euskaldun peto-petoa, eta erreferenterik importantetariko bat, Eta inoiz kontrakoa gertatu zaizu, esan dizutela, Brasilen esan dizutela ez zara nahikoa brasildar, eta hemen esan dizutela ez zara nahikoa euskaldun. Ez dakit zertan nabaritzeizu, baina ez zara nahikoa... Bai, hemen bai, askotan, eta naiz eta euskalduna izan, naiz eta nire adibidez lanian, dena euskaraz egin, nire bikotekidarekin adibidez euskaraz egin, baina askotan ere sentitut ez dela nahikoa, ez? Ez dela nahikoa, horixe, Brasilen jaio nintzelako. Amorra ematen dizu horrek? Bai, pixkatxo bat, bai. Eta pena be bai. Bai, amorrua uste dutelako ez dela justua. Batez ere, noiz guk egiten, edo bentsan ere kasuan, lurraldearen defentsan gaude, mugimendu feministan gaude, erakitzen ari gara ere, gizarte justuago, denontzat, hemen Euskal Herrian, orduan, bai, amorrua sentitzen dut, zeintzuanetan, justua ez delako. Baina gero ere ematen ditut pena, horrexagatik, ze konbentzituta nagoa, aniztasunak Euskal Herria koloretsuagoa egiten duela, Euskal Herria justuagoa egiten duela, eta Euskal Herria askeago egiten duela. Eta horrek ez badu pentsatzen, hori bai. Horrek ematen dizu pena. Horrela, eta horrek bai ematen ditu pena. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu gure mundua, munduak gulertzen ez intuenean. Bi kulturen artean bizitze honek badauka arrisku bat, edo igual ez da arriskua, aberastasuna besterik ez, baina eta da, Marokon zaudenean aurpegiratu aldizutela ez zarela nahikoa marokoarra, eta Euskal Herrian zaudenean ez zarela nahikoa Euskal Herritarra. Bai, uda honetan nire lagunarekin Marrokozen pasatu genuen 10 egun edo horrelakorik, eta gelditu ziguten kaletik, normala, gelditu dokumentazio atera, eta atera nun Espainiako dokumentazioa. Atera nun, begiratu zuten, eta bota zidan gauza bakarra eta jun zen zure sustraiak astu dituzu edo zer. Eta hemen gauza berbera, jutea medikuraren gana edo ere bai poliziarekin, eta gelditzen dizute, ja ikusten dute izena, abizenak, eta pertsepzioa desberdina da, edo medikua galdetzea esan dizudana. Zer, utziko duzu Marrokoz gazterik gabe. Eta geratzen zara, como... Etxean egiten dituzue hausnarketa hauek, hitz egiten duzue gaiari buruz? Bai, hitz egiten dugu, baina, klaro, nik ikusten dut arazo bat eta gurasoak beste bat. Gurasoak haien pentsamendua da bakarrik utzi dut nire familia, nire etxea, guztia utzi dut Marrokozen, eta etorri naiz bakarrik lan egitera. Baina, klaro, guk ja gure realitatea desberdina da. Nik ez naiz ikastolan egon, gero lan egin dut eta bakarrik lan egiteko. Baizik eta ere bai parte hartzeko sozietatetan, gustoko ditudan gauzetan. Bizitza proiektua, komunitate proiektua hemen dago. Hori da. Zuk herriko komunitatearen parte aktibo izan nahi duzu, eta zure lekuan nahi duzu gainera. Bai. Kontzienteki... Hori egiten dut, adibidez nik Balmasagako hainbeste gauzetan parte hartzen dut, batez ere gustoko dudalako, eta batez ere Salma, Josef edo Mamadou edo ez dakit nor ikustea bera ere bai hemengoa dela eta hemen parte hartu behar duela. Askotan guk eskatzen dugu behaiek gerturatzea euskarara, euskal kulturara, baina guk zer egiten dugu beraienera gerturatzeko? Bai, garrantzitsua da hori. Azkenen nahi badezu zurea baloratzia edo
euskal kultura, euskara, besteena errespetatu behar duzu, eta besteena baloratu. Eta hori nabaritzen duzu euskal gizartean? Herri txikietan adibidez, egiten dira gauzak, ekintza batzuk egiten dira, kultur anitzeko festak, kultur postu desberdinak, batzen geha pixkate janari prestatzen, edo baskari baten inguruan, eta holako ekintzak ondo datoztea, azkenen guretzat eta herriarentzat, bai. Eta nahikoa egiten da, ez dakit, gehiago egin daiteke be, bai. Ze garrantzitsua den kulturen arteko zubiak eraikitzea, ez? Bai, asko. Ze azkenen lan horrek errasten dau gero bizikidetza, ez da? Denon arteko bizikidetza eta denok ondo bizitzea. Hau da, kanpotik datoztenak eta hemen bizidienak baitza. Eta zubi horiek, bai, eraiki behar dira eta saiatu behar geha denon artean errastea. Zure egunerokoan saiatzen zara, zubi horiek eraikitzen? Beti. Nola egin dezakezu? Adibidez lanean, nik eskoletan itxeten lan, eta eskoletan ikasle asko daude. Ni nengoen egoeran, torri berriak. Eta, saiatzen naz, esaltzen eta nire eredua ere erakusten. Esanez, ni ere etorri nintzala txikia, zure, pixkat, konplizitate hori bilatzen. Eta euskararen aldeko jarrera positiboa daukadala, eta hola, poliki-poliki, saiatzen naz, hori, azken zubi hori eraikiten. Esatu zu, bizizarela komunitate marokoarrarekin kontaktuan, eta baita ere euskal komunitatearekin kontaktuan, bi munduak oso urrun ikusten dituzu? Ez daude hain urrun, ematen dau. Ematen dau oso urrun bizi gehala eta oso desberdina gehala, baina ez geha hain desberdinak, ez geha desberdinak. Azkenen, pertsona guztiok nahi dugu, gauza bera, zoriontzuak izan, ondo bizi, lasai, gure seme alabak lasaitasunez eta segurtasunaz ezi, eta onartuak izan, eski azkenean, beti, beltatzen geha, onartuak izatea. Baina nahi dugu, gizarte baten parte izan nahi dugu. Eta aldendu nahi genuen horrezetatik, uste baino gertuago gaude jadanik, kaleak aldatu dira, oharkabean, beste norabait begira, geundenean. Eta behin hona iritsita, beste oztopo ikusten dituzu? Gure narratiba guztia, gure ohitura guztiak, guk ez dugu nahi beste batzuk hor, ez dugu birplanteatzen gure sistema, ez? Nahi duguna da, beraiek sartzea gure errubera horretan. Ez dugu planteatzen gure errubera hori momentu baten bez, egokisa dan, beste forma batzuk posible dian, ez? Ze ikasi aldogun beste batzungatik, ez? Gure ardura bakarra da, eta guk estimatzen duguna da, gure dinamika horietan sartzen dienak. Horrek dira guretako, ez dakite etorkin idealak, ez? Ero migrante idealak, gure erruberan sartuta garenak. Uste duzu, Eli, guztion parte hartzearekin osatzen den Euskal Herri bat posible dela? Izan beharko da. Hemen dauzkagu gure artean. Hori oraindik ere gure erronketako bat da? Guztiz. Hemen daude, baina ez dauzke gure aukera berdinak, ez? Eta horren aldin beharko dugu. Zakizela esan, nahi badugu bentsete arrasakeria desereiki behar dugu, ez? Eta hortarako lehenengo onartu. Arrasita garela, arrasakeri sistema baten hasiak izan garela, eta hori onartu behar da, gure privilegioak, txuri izate horrek ematen duz aukera zabaltasun horrek, hori onartu, eta kontura beste batzuk ez daukela berdina, ez? Etorkizuna ginenean erreza zirudien
Adibidea emango dizut. Aurrekoan nire bizilaguna, Goikoa, bere euskalduna, bere ama etorri zan, eta balkoitik hitzaiten, erderaz hasi zitzaidan hitzaiten, eta bere euskalduna da. Eta erderaz, eta honi jarraitu nion erderaz, eta alaba etorri zan, eta zatzion, ama, euskalduna dala, ioz euskeraz. Eta ezin dezu imaginau, ze poza emazian hori entzutia. Euskalduna da. Eta ez de, jo, benet, basoriontzu egizian. Zatia, zu euskalduna zea. Errazazi